Pospozik natorkizu Jesus, benetan nahi baizaitu, ondo ezagutu, ta zuri gogotxun jarraitu. Zeu zarelako ereduta maizu. Hasiko gara, aitaren, basilaren, basilaren izan duzuenean. Hau da zuekin. Egunon, Jesus, asko maite zaitugu eta zure lagunak izan nahi dugu. Horregatik hurbildu gara zure etxera, zure hitza entzutera eta lehendabiziko aldiz zu hartzera. Hemen bildu garenak parte har dezagula Eukaristian errespetu handiz eta fedez beterik. Eta has gaitezen barkamena eskatuz. Batzuetan gure lagunekin haserretzen garelako eta egin behar ditugun lanak bukatzen ez ditugulako. Erruki jauna. Eguneroko otoitzaz egiten aztuz garelako eta Eukaristian gogo handirik gabe parte hartzen dugulako. Kristo erruki. Kristo erruki. Gurasoek eta irakasleek esaten digutena beti kontutan hartzen ez dugulako. Erruki jauna. Erruki dakigula, jainko uzin saltxoa eta gure pekatu abarkaturik eraman gaizala betiko bizaran. Egin dezagun otoi, zoi jainko, gaur ospatzen dugu misterioen bidez, herrita nazio guztietan santutzen duzu zure eliza osoa. Isuri ezazu Espiritu Santoen doainak mundu zabalera, eta berri ezazu orain fedonen bihozean, evangelioa hots egiten hasi zirenean errukiz egin zenitun mirariak. Jesukristoren bitartez, entzun dezagun Espiritu Santoen etorrera.
Ben. Vaya, herderas. Vale. O sea, yo leo esto, yo tengo que decir esto. No, tú lee. Vale. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. Al llegar el día de Pentecostés, estaban todos reunidos en el mismo lugar. De repente, un ruido del cielo, como de un viento recio, resonó en toda la casa donde se encontraban. Vieron aparecer unas lenguas como llamaradas, que se repartían posándose encima de cada uno. Se llenaron todos del Espíritu Santo y empezaron a hablar en lenguas extranjeras, cada uno la lengua que el Espíritu les sugería. Se encontraban entonces en Jerusalén, judíos devotos de todas las naciones de la tierra. Al oír el ruido, acudieron en masa y quedaron desconcertados, porque cada uno los oía hablar en su propio idioma. Enormemente sorprendidos, preguntaban: ¿no son galileos todos esos que están hablando? Entonces, ¿cómo es que cada uno los oímos hablar en nuestra lengua nativa? Entre nosotros hay partos, medos y elamitas. Otros vivimos en Mesopotamia, Judea, Capadocia, en el Ponto y en Asia, en Frigia o en Panfilia, en Egipto o en la zona de Libia que limita con Cirene. Algunos somos forasteros de Roma, otros judíos o prosélitos. También hay cretenses y árabes, y cada uno los oímos hablar de las maneras de Dios, en nuestra propia lengua. Palabra de Dios. Te alabamos. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, ezin du inork esan Jesus da jauna, Espiritu Santuak eraginda ez bada. Era askotakoak dira doainak, baina bat bakarra espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bakarra jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bakarra jainkoa. Guztiengan guztia egiten duena. Bakoitzari denen onerako ematen dizkio jainkoak espirituaren doainak. Gorputzat bat izanik ere, atal asko du, baina atal guztiek asko izanik ere gorputz bat bakarra osatzen dute. Gauza bera gertatzen da Kristorekin ere. Gu guztiok, judu naiz greziar, esklabo naiz libre, espiritu bat berarengan izan gara bataiatuak, gorputz bat bakarra egiteko, eta guztiok espiritu bat beredik edan dugu. Jaunak esana? Jauna zurekin Eta zure Jesucristo Evangelioa San Juanen liburutik aintzat zuririk Asteko lehen egunean, ilunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak ateak itxita, juduen beldurrez. Sartu zen Jesus eta erdien jarririk esan zien. Bakea zuei. Hori esan da, eskuak eta saietza erakutsi zizkien. Ikasleak pozez bete ziren, jauna ikustean. Jesusek berriro esan zien. Bakea zuei.
Aita ni bidali nauen bezala, nik zuek bidaltzen zaituztet. Eta haien gainera arnasa botaz esan zien. Artzazue Espiritu Santua. Zuek pekatuak barkatzen dizkiezuen nei, barkatu egingo dizkie jainkoak ere. Zuek barkamena ukatzen diezuenei, ukatu egingo die. Jaunak esana. Eseri. Bueno, zuek gustan zaizue futbola. Bai, gustan zaizue futbola. Eta balonerekin jolastena da futbola. Bai, Baina, bueno, zuek zein futbol taldea jolasten zuzue? Beteluko futbol taldea, aitzan di. Bueno, pues, hau da, baloi hau da zuen fedea bezala. Da aurren baloia, bai? Honekin, bueno, baina gaur arte zure fedea da, hori, aurren fedea. Eta ja, gaur, egin duzue, salto bat. Erosi dugu baloi berri bat, kampionato, ofiziala, eta ja, helduen baloi bat. A ber, zuek demagun traje, beteluko trajea, botak, baloi berria, reglamento, eta ja debut egin duzue betelu futbol taldean. Eta datorren astean esan gurasoei, aspertuta nago, ja ez dut gehiago jolastuko. Ze, hori zeu dizen zaizue. Gaizki, bai? Zuek nahi duzu jolastu, bai? Ta, noiza partiduak? Nola? ¿Cuándo son los partidos? Los sábados o los domingos, ¿no? Vale, eta norekin joaten zara partideta? ¿Con quién? ¿Quién nos lleva a los partidos? ¿Quién nos lleva a los partidos? Los padres, lleváis a los partidos. Vale. Pues mirad, hoy les damos el balón de reglamento. Hoy debutan aquí en la iglesia. Pero los partidos se juegan los domingos, ¿Y quién les trae a los partidos? Los padres, ¿verdad? Pues a ver, aquí bastante claro, ¿no? Pero un poco más. Zein da gehien gustatzen zaizue futbolista? Vuestro futbolista preferido. A ver. ¿Cómo? A ver. Bere burua. Joder, pero zongi. Bueno, a ver, gustatzen zaizu Lamine Yamal. O Messi. A ver, aquí hay alguno de Messi todavía, ¿no? Bellingham. Bueno, Bellingham. ¿Y tú, Isaac, juegas como Bellingham? No juegas como Bellingham. ¿Y si Bellingham te diera clases particulares, jugarías como él? Te compras la camiseta de Bellingham o de Messi, las botas de Bellingham. ¿Juegas como Bellingham? No. Un poco mejor, pero no, ¿verdad que no? ¿Qué podríamos hacer para que Isaac jugara como Bellingham? A ver, venga, las hermanas mayores, ¿qué podríamos hacer? Ciencia ficción. Pero, aunque entrene, va a jugar como Bellingham. Tú, Perú. Zuk, jolastuko zara Víctor Muñoz bezala? Bai. Ongi. Bueno, mirad. Lo que podríamos hacer es, si Bellingham se mete dentro de Isaac o Víctor Muñoz se mete dentro de Perú, que a más se le parece, pues entonces ya sí que se mueve como él. ¿Verdad?
Bueno, pues hori egiten du Jesusek. Jesusek gaur nahi du zuek lehenbiziko komunioa egitea, debut. Baina zertarako zure barnera sartzerako. Barnetik zuek irakasteko nola maitatu, nola elkarbanatu. Hori da lehenbiziko komunioa. Jesús se mete dentro de vosotros para enseñaros cómo vivir. Y por eso es importante que Jesús se meta no solo hoy, gaur, lehenbiziko komunioa, baizik bigarrena, hirugarrena, igandero, igandero jokatzen da partidak. Bueno, pues, gu hemen gaude, eta Jesus ere gure barnean sartuko da. Barnetik gu ere Jesus bezala bizi. Eta horrela, y así estos niños podrán ser como Jesús toda su vida, que es lo que queremos hoy. Orain zutik, esanen dugu, sinisten dugula. Sinistal duzue, jangoiko aital guztiduna, zeruta lurren egilea, bai sinisten dut. Sinistal duzue, Jesu Kristo, gugatik hil eta piztu egin zena, bai sinisten dut. Sinistal duzue, Espiritu Santua, Eliza eta betiko bizitza, bai sinisten dut. Eta orain konfidantzat, egiogun jaunari gure eskariak. Tienen todos. Gure guraso familia eta lagun guztien alde, beraien kristau testigantzak lagundu baitzatela Jesus gehiago ezagutu eta maitatzen. Eska dezaiogun jaunari, zu jauna, gure eskaria. Jesus gaur lehenengo aldiz hartzen zaitugu hogei santuan. Igandero jaun hartzen irautea eskatzen ditugu. Eska dezaiogun jaunari, Lorea, munduko bakearen alde gorroto eta gerra guztiak bukatu. Daitezen eta nahi arreba bezala bizi gaitezen. eska dezaiogun jaunari, zu jauna, gure eskaria. Gaur hemen bildu geran guztien alde Jesusen gorputz eta odolarekin konbolbatzeak egin gaitzala bere maitasunaren testigu alaia. Eska dezaiogun jaunari, Todos los niños que hacemos la primera comunión para que cada día seamos más amigos de Jesús. eska dezaiogun jaunari, hau dena eta gure bihotzetan daukaguna eskatzen dizugu Jesukristoren bitartez, eseri eta orain eskaintza txiki bat egingo ditugu. Errosarioa. Eta abez dezagun.
Aurora, gaur 7 abesten duguna. Jauna, Espiritu Santuak erdezaigula argiago sakrifiziaren misterioa, zure semeak izeman bezala, eta eraman gaizala biozunez arrizoko egia bete-betean ezaguzera. Jesukristoren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, Lokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonaita beti guzuri eskerrak ematea jaunaita guzti santu, jangoiko alguztiun betirekorri. Pazko misterioa bere betera eraman nahirik Espiritu Santua bidali zenun gaurko egunez, zure semearekin elkarturik zure seme alaba horreko egindakoen gana. Espiritu hori izan zuen, Elizak bere harima sortzegunetik, berak eraman zituen herri guztia jainko ezagutzera. Berak elkartu ere fede beraren aitormenean hizkuntz ezberdinetan banatutakoak. Horregatik Pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indartan gero guztiak ere horregatik dute beti, zureintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu bada hogeitarrek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz guruzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean azalondoan, kaliz harturik berritzer eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta dan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horretik jauna, zure semearen eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta sankaliza askaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako.
Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaduri dagoen zeure Eliza. Gaur hemen bildurik, zure espiritua izurtzeak herrialde guztientzat batasun sakramentu egin zueneko egun santua ospatzen ari den Eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Oro bat, izango gogoan jauna, gaur lehenengo eukaristia hartuko duten gure senide hauek ere. Zeure familiaren mailan ogi bizi emailea eta Salomenaren kaliza hartzera deitu dituzu. Egizu, hazten joan daitezela, etengabe zurekiko adiskidetasunean eta Elizarekiko elkartasunean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Enrique Arregi eta bere gurasoak Manuel eta Maria eta Lontxo Zubillaga. Eta hildako guztiak ere, ahar izazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren gu guztio betiko bizia eritzezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxorekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkidea izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan zuri aita Jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbazak agindura kutsiari jarraituz, ozalpeteri kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala urrean ere. Emaiguzu gaur egunontako gia, barkatu gure zorrak, guk ere geure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaizazu uzi tentaldien erortzen, baina tera gaizazu gaizetik.
Atera gaizazu jauna, gaiz guziatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen tastuitan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbazailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo, gure jauna, Espiritu Santua bidali zenion Elizari herri guztiak elkar maitasunean bat egiteko. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozu pakea elkar. Aleluya. Tuhan, aleluya. Hona hemen, Jesus, zoriontxua jaunaren maira deituak, jauna, ni ez nahi Senyor zure esean sartzeko, ezazuiz bat eta sendatu.
Shabbat. Orain. Muchas gracias porque te quedas dentro de nosotros. Mila esker gure aita zarelako eta gu zure seme alaba. Mila esker gure guraso eta hainbat pertsonen bitartez zaintzen gaituzulako. Mila esker zu ezagutzeko eta zurekin bizitzeko eliza eman diguzulako. Mila esker Espiritu Santuaren doaia eman diguzulako gure zorionerako. Eta orain zutik egin dezagun azken otoiza. Zuk ematen dizkio Zolizari jauna diruko doainak, zainozazu beragan zeuk emandoko grazia. Indar berri dizalaguan beti Espiritu Santuak berak guri emandako doainak, eta hartu dugun Jari Santuak eraman gaizala saben betera. Jesukristoren bitartez, maiatzan gaude, egin ditugu maiatzako loriak. Eskaintza. Guase. Perú. Sentamos. It's
Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedenka zaizatela jangoiko alguztidunak aitak eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren pakean